larrialdi klimatikoari izkin egin geniezaioke lakoan, ez, Euskal Herrian ere eragina badu, Artikoa urtzen hasia da, eta argi ze Bizkaiko golkoak 80 zentimetroengo du gora, eta honezkero arrantzaleak oso kezkatuta. Itsasoa lehortzen, basamortu bilakatzen ari zaielako. Guzti honen aurren zer? Belaunaldi berriak ez dira ez atzean geratuko, Alemanian esate baterako ez dute inolako arazorik, margolan garestiak zikindu, edota eraikin publikoetako zutabeak ondo dekoratu. Smoke fills up our sky, 'cause we ran out of time. Oh well, we tried, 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 we tried. Gauzak honela, mundu gerra atariko giroetara itzultzen ari ote da mundua, eskuinerantza ote doa Europa. Zer gertatuko da datozen garai gertuotan, algoritmo horrek ziur guztia ondo azalduko digula, eta ez ahaztu, ISA plataforma sozialeko burua eta mundu mailako satelite askoren jabea Israelen izan dela Netanyauren eskutik. Aizue, garai bereziak, kezkatzekoak eta gertutik segitzekoak nola ez, hemen kolpez kolpen antenatik aten. Gabon deizuela guzti hori eta badakizue, tarteko bide bat badela albistegi zerbitzu hau, baina informazioa dakargula eta xe egin da bakoitzak bere ondorioak atera ditzan noski baietz. Eta horretarako, doinu hauek lagunduta noski baietz partida jokatzen ari da Euskal Herrian, ezker eskuin, zein izango ote da hautagai autonomiko ditxosozko horietarako goratu. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari hautatzeko lasterketa interesgarri honetan. Urkulluri ostikoa eman dio alderdiak, baina itxurakeria hutsa ote da, Pradales klona jarri nahi dutelako. Korbata jantzita, lo egiten ote du Pradalesek ez dakigu, baina garbi dagoena da, lehengo gestioaren irudi berritua nahi duela Eusko Alderdi Jeltzaleak. Bi bitartean, Oteiri erraz jarri omen diote, muzin egiteko hautagaitzari Urkulluren aurkari ona omen zen. Ez ote du pentsatuko Otegi jaunak akaso Euskal Errepublikaren irudia dela bera edota horri heldu beharko liokela eta ez autonomikoa izango den joko honetan sartu. Tira, guzti hau aintzat hartuta esango duzu eta ez ote da aktore gehiagorik, ez da izango hautagai gehiagorik, bai, izango da, ziur baietz eta sorpresarik ere ez da falta izango, mundua xelebre xamar daukagun honetan, baina aurreratuko dizuet, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean alderdi sozialistak gauzak ez dituela erraz izango ezakigu, baina garbi behintzat ez ditu. Mi aspiración es ganar. Ganar las elecciones, tender la mano, tender puentes, construir un proyecto de país que verdaderamente sea un proyecto que se ajuste a las necesidades de la ciudadanía vasca y liderar ese gobierno. ¿Supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot eta oraindik badaukagu asko egiteke eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Smoke fills up our sky, 'cause we ran out of time.
Klima larrialdiaren aurkako protestek zeinek esango ote zigun alako tradizio ekologista demokratikoa duen herrialde batean, alako ez dakit jazarpena bizitzen aritzea, Aneira Zabal, Berlin, azalduko diguzu zuk hasteko eta behin, belaunaldi berria deritzona Alemanieraz zuk zeuk ondotxo egingo duzu, guk ez bezalaxe, ze fenomenoren aurren gaude eta zer dela eta alako jazarpena Berlingo alkatea sutan, badirudi orain, klima larrialdia alde batera geratuta, zikindutako, ez dakit, zutabeak eta margolanak direla arazo nagusi? Bai, azkenean mugimendu ekologista ez duke esango berria dela, baina azken hilabeteetan indar handia eta batez ere atentzio mediatikoa jaso duen talde bada. Zergatik, alemaniarrak edo herritar asko haserretzen dituztelako, haien hitzetan hori da helburua, ez? Atentzioa deitzea eta herritarrak haserretzea, autobideetako eta varianteetako errepidera eskuak itxasten dituztelako eta orduan trafikoa geldiarazten dute astean gutxienez birritan hainbat orduz. Orduan, haiek esaten dutena da Alemaniak, testuinguru horretan Alemaniari buruz hitz egiten dutelako, porrot hutsa izan dela, Alemania porrot hutsa izan dela klima larrialdiaren aurkako politiketan, oso kritikoak dira batez ere alderdi berdearekin, gogoratu behar dugu berdeak gobernu koalizioaren kide direla, gauza asko promestu zituztela boterera iritsi zirenean, eta ez dutela ia promesa horietako ezer bete, eta orduan horregatik egin dira famatuak, ez? Trafikora itxasteagatik, artelanei pintura botatzeagatik, eta azken egun hauetan, bigarren aldiz Brandenburgoko atera pintura jaurti dutelako, eta Brandenburgoko atea itxi egin behar izan dutelako, aldamio ezinguratu, estali, eta Berlineko udalak dioena da, Gabonetako denboralia iristear dagoela, turista asko datozela, argazkitxo ateratzera atearen aurrean, eta ze irudi ematen ari diren, dena aldamio ezinguratuta, ez? Karo, haien diskurtso sakonagoa da. Esaten dutena da, hau porrot bada, ez dago denborarik erdizka ibiltzeko, eta agintariak ez dira zer egiten ari, ez? There's too much poisoning and fly me where the birds still fly, 'cause smoke fills up our sky, 'cause we ran out of time. Oh well, we tried. Hello, my name is Louise. I'm 24 years old, and I'm here. I'm here because I don't have a future. Why does it take young people like me up on a fucking gantry on the M25 for you to listen? Nork esango ote ziguken, akaso mundu gerratariko giro berezi hori izango ote dugu, jadanik Europa aldean, larrialdi klimatikoa, gailur ezberdinak, baina beroketa efektua, itsasoen aldaketak, kezkatutako belaunaldiak, eta akaso eskuinerantza joera nabarmena deigarria zentzurretan, zure Twitter kontua gainera jarraitzen dugu, harakatzen dugu, beste bain ere Alemania, Israeli eskerrak emanaz, badirudi nolabaiteko harreman hori sendoa dela eta zirkinek ez dutela egingo ez dela zirrikiturik zabalduko horretan. Guzti hau eskuinerantzako joera nabarmen batean kokatu genezake, analista batzuk behintzat horti jotzen dute? Herrialde askoren kasuan izango nuke baietz. Alemaniaren kasuan ez dakit. Nik uste dut Israelen aldeko babesak guztiak batzen dituela. Nik uste dut herrialde gutxienetakoa dena ezker antifasista edo antifasistatzat jotzen diren mugimenduek eta eskuin muturrera iristen direnek, eskuin muturrak azkenean gorrotoago ditu musulmanak gainontzeko guztiak baino, eta nik esango nuke horrek pixka bat batuta daudela, testu inguru horretan. Eta kasu honetan zer gertatu da, nolabait ikusita Espainiako estatuko presidenteak, hau da, Pedro Sánchezek egin dituen adierazpenak,
ez direla beste munduko ezer izan, baina Israelek biktimatzat hartu du berriz ere bere burua, eta orduan aprobetxatu duena da, mundu mailari esateko zeintzuk diren bere lagunak eta zeintzuk ez diren, ezta? Eta hor argi utzi nahi izan du Alemania eta Amerikako Estatu Batuak bere aliatu finkoak eta sakonak direla. Eta Alemaniak testuinguru horretan ez du inolako zalantzarik. Gainera hemen, pixka bat, nire sentsazio da azken aldian esaten dela, edo Alemaniaren partetik entzuten dugula, bai, bi estatuen irtenbidea defendatzen dugu, ezta? Baina hori pixka bat aitzakia bat bilakatzen ari da, status quoa babesteko. Nola esan, bai, esaldi bada asko erabiltzen dena, politikariek behin baino gehiagotan esaten dutena, baina nora doa. Hau da, ez du ezertarako balio, ez? Eta esaten dena da, bai, laguntza humanitaria bidaliko diegu, baina ez diete nolabait aldarrikatzen edo ez dute onartzen nazio bat direla eskubide politikoak dituztenak. Estatu burutzat bere buru hartuta badirudi, gaur egun estatu bat izan daitekela Twitter bera. Isa izen aldatu dio, buruzagi da, Elon Musk, Benjamin Netanyahurekin ikusi dugu kolonoen, sarrasketutako kibutzak bisitatuz, hau nola ulertuko dugu ze? Akaso, iruzkin komiko edo ironiko asko ikusi ditugu sare sozialetan, baina benetan beldurtzekoa bada? Bai, nik esango nuke Elon Musk dela egun, zalantzarik gabe, boterean dagoen pertsonarik arriskutsuenetako bat, zalantzarik gabe. Oso arriskutsua da. Ez bakarrik bere sare soziala kontrolatzen duelako, eta beste hainbat multinazional eta enpresa dituelako, kontuan izan behar dugu satelite sistema garrantzitsu bat daukala, eta satelite sistema horren arabera erabakitzen duela nori ematen dizkion eta nori ez komunikazioak. Eta gero, oso ezaguna da bere komentario antisemitengatik. Orduan, esan nahi duguna da, Israelgo gobernuak asteak daramatzanean edozein kritika antisemitatzat jotzen, nola da posible horrelako antisemita deklaratu bat gonbidatzea turistiko antzeko bat egitera kibutz horretan, bueno, ez bakarrik kibutz horretan, beste hainbat tokitan ere izan ziren, ezta? Orduan, horratzean zer sinatu zen? Horratzean, bilera edo bizita horren atzean zer dago? Ze hitzarmen mota dago? Ze horri buruz ez digute ez erresan? Horri buruz informaziorik ez dakit izango ote dugun momentu honetan, baina garbi dagoena halako jokaldi garrantzitsu bat izan dela, eta aintzat hartzeko, eta akaso Isa plataformaren, beste enpresa batzuen buruak, baina Isa plataformaren buruak nolabaiteko erakustaldia eman duela, eta bere asmoak zeintzuk diren nolabait adierazi, beraz hau argi jarraitzeko kontua izango da aintzat hartuta gainera, Parisko alkateak besteak beste erabaki duelako sare sozial hori bertan bera uztea, besteak beste erabateko iruzkin fake festa bat delako eta irain festa bat badelako, eta besteak beste mundua edo planetaren etorkizuna arriskuan jar dezaketen mezu ugariren tokia badelako. Tira, ikusiko dugu Musk jaunaren ibilbidea zein izango den. Bukatzaldera, edonola ere egunotan suetena, Gazan bizi izan duten genozidio egoera nolabait arnasgune txiki bat, Zisjordanian edonola ere istiluek segitzen dute, eta naiz eta egon den preso eta aske uzte trukaketa bat, ikusten da israeldarrak euren espetxeak ornituta izaten segitzen dutela, zenbaitzu aske utzi dituztenan eta beste hainbat atxilotu, baina Hamasek akaso tanto bat ez ote du irabazi munduaren aurrean erakutsiz zenbat haur dituen preso Israelek esate baterako? Bai, nik uste dut azken urte hauetan gobernuz kanpoko erakundek eta ekintzailek salatu dutela atxiloketa kanpaina sistematikoa. Eta nola izaten dituzten adin txikikoak asko eta asko 8, 9, 10 urtera ez dira iristen. Atxilotuak kasu askotan arresiaren aurka harriak botatzeagatik, duela urte batzuk Aidako errefuxiatuen kanpalekuan Betlehemen horrelako atxiloketa bat grabatu genuen. Eta orduan, epaiketarik gabe, atxiloketa administratibotzat jotzen den termino horretan, enkaje juridiko propio horretan izaten dituzte, ez? Eta inork ez dio atentziorik eman kontu horri.
zer gertatzen da? Orain elkartruke horretan ikusi dela Israelgo kartzelak aur palestinarrez beteta zeudela. Ze azkenean aske geratu direnek ez zuten inolako nola definitu dute odol deliturik, ez? Orduan, munduaren aurrean argi geratu da adin txikiko eta ume palestinar asko zeudela kartzeletan. Claro, horrek balioko ote duen hein handi batean atxiloketa administratiboren sistema hori alde batera uzteko, ez. Argi geratzen da, gaur adibidez, Lander Arbelaitz kazetariak beste txio bati aipua eginez esaten zuen, 117 preso palestinar aski utzi dituzten bitartean, Cisjordanian beste 116 atxilotu dituztela. Orduan, eske adar jotze bada. Eta munduaren aurrean. Mundu horren aurrean gertatzen ari den nolabaiteko truke bat, horregatik aipatzen dizun, akaso, naiz eta hori jakintzaten ban, gutxienez askoren begi aurrean, aurrak espetxetik ateratzen, bat ikusi dugu nola atera den besoa auzi berri, eta kontatzen zion bere amari nola auzi dioten besoa, atzak ere auzi dizkiotela, akaso, baten batzuk euren burua islatuta ikustean, oraindik ere horrore gehiago ikusi dute sionismoak ezarritako beldurrezko sistema makabro honetan. Bukatze aldera, denbora gainera etorri zaigu berriz erean. Edonola ere, zuk edapen eman diozu, Aqsa Ospitaleko, Gazako, Ibrahim doktoreak badu bere Twitter kontua, eta nolabaiteko arnasaldi txiki bat, ezta? Gazako hiritarrak bombapean ordu batzuz ez daude, eta oraingo honetan itsasoari begira. Bai, itsasoari begira, bainua hartzen, lasaitasunaz gozatzen asko esaten zuten lehen aldia zela hainbat urtetan entzutela dronen hotsa entzuten. Ze Gazan egon garen ontzat eta Gazan bizi diren entzatare gehiago, oso deigarria da 24 orduz dronen hots hori etengabe entzun behar izatea, ez? Baina aldi berean argazkia ikusten dut eta oso polita da eta umeak ikusten dira baino hartzen eta hondartzan jolasten, askok aprobetxatu dute gainera ebakuatutako zonetara gian itzultzeko, ea zerbait geratzen den ikusteko eta baina gero aldi berean oso makabroa iruditzen zait. Ze hau lehenago edo beranduago amaituko da eta analista askok esaten dutena da kontu zibiltzeko ze agian ez dugu oraindik okerrena ikusi. Eta etorriko dena agian ikusi duguna baino okerrago izan daitekean. Bai, posible baldin bada. Eta aurreikuspen okerrenek diote, zuzen ere Gaza erabat desagertza dela israeldarrek eurek ere hala adierazi dutelako, eta itsasora atera bide hori Gazako populazio osoaren hilotzen gainean eraikitzeko inolako arazori gabe. Aneira Zabal, segi dozkor, eskerrik asko eta datorren astera arte. Gero arte, agur. Emakume gerlariak beti prest borrokan daramagu hainbat mende gu gara indarra gu gara azke ليش بنعمل فن كل يوم ليش بنغني إذا لسه فيش صوت ليش بنكتب ليش بنحاول إذا بالآخر منيح بنكبت شغل حلو لبنت حكيت له جراسياس من اللي أسس إحنا الأقوى إحنا الأرقى إحنا مش بس ست البيت سامع حالك شو حكيت فاموس يلا بديت يا لهوي يا عم ننشر يا كل حدا ما شافنا هذا هو مكاننا تذكروا سجلوا كل أسمائنا أنا في كل مكان من زمان من زمان لا فيش زلام نسيكي ما فيش زلام يلا سلام بدون ما نحارب وصلنا حتى كل مكان لكن فينا تحيا وفيفا فلسطين في كل مكان من زمان من زمان لا فيش زلام نسيكي ما فيش زلام يلا سلام بدون ما نحارب وصلنا حتى كل مكان لكن فينا تحيا وفيفا فلسطين Emakume gerlariak non daude Emakume gerlariak beti prest borrokan daramagu hainbat mende gu gara indarra gu gara azke Emakume gerlariak non daude Emakume gerlariak beti prest borrokan daramagu hainbat mende gu gara indarra gu gara azke
Bagatoz Berlindik beskoitze aldera, hau ez da Hego Euskal Herriko hezkuntza legearen auzi berbera. Kasu honetan, bai, ikastola hauek laguntza beharrezkoa dute, guztion laguntza, euskaraz ikasi, euskaraz bizi ahal izateko. Beskoitzeko udalak gauzapeza gainera oztopoak jarri omen dizkie, orain arte barrakoietan dauden ikasle horiek fundamentuzko ikastola bat, ikastetxe bat eduki ahal izateko, eta lehendakariak berak ere esku hartu omen du. Ea ba, zer gertatuko ote den, ea gauzak bideratzeko aukera duten, eta garrantzitsuena, badakizue, herri urrats berriz ere ospatuko dela, Senpereko lakuaren inguruan, datorren maiatzean, noski baietz. Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Atxabaltako merkatarisok! Urtero moduen ailegaudie gabonak! Eta urtero moduen betiko zaitasunei aurre inbikutzazue. Gentiek merkatal zentruetan erosten jarraiketan dau. Internetez! Mensaje izaz. Baina zueko hor jarraiketan dozue urtero. Tinko! Bezeruek kenduko uskue. Nobedadiek kenduko uskue. Azkartasunek kenduko duzkue. Baina sekule ezingo duzkue kendu. Gertutasunek!
Eta esango duzue, hauei zer demontre gertatu zaie, zenolako melankolia ez, ikasi egin behar delako maitatzen, ikasi, desikasi, oso modan dauden kontzeptuak ez, ziurre ezaguna zaizuela. Tira, Durangoko azoka atarian edonolare Karmele Jaiori tarte egingo diogu eta irakur dezakezuen bezalaxe, aizue, zeinen garrantzitsua norbere buruari begira jarri eta maitasunari buruz daukagun bizipena, maitasunak berak nola eraikitzen duen geure egunerokoa eta zenbat burua uste, zenbat min eta zenbat gozagarri eta zenbat zaintza noski baietz. Ea ba, Janus Lesterrek lagunduko digula honetan. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Eta irakurtza osasuntsua delako maitasunari dagokion neurria eta dagokion tokia emateak bere biziko garrantzia duelako eta akaso jaiotzen garenetik nolabait ezitzen gaituzelako eta gauza ez delako eskema guztiak haustea goitik bera, baina akaso zentzu bat ematea bai eta onura gisa erabili ere bai. Gaur ez gara luzatuko kontu hauekin badakizu hartu liburua, eman bistadizo bat eta akaso ekarriko dizue ekarpenik eta aurrera begira ere, bueno, tira, pausotxoak eman bakoitzak bere bizitzan. Ez dugu geure maitasun konsultoriorik zabalduko, lasai egon zaitezte, kalte gehiagora egingo genukeelako laguntzarik baino. Tira, gaurkoz nahikoa, baina ez da mehatxu bat, bihar bueltan gatoz hemen kolpez-kolpen antenatikat, albistegi zerbitzu ezoikoa, baina badakizue benetan fidagarria eta gauzak dauden moduan ikusita, beharrezkoak gabon pasa, musendi bat. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Azkar bizi nahi, izateko neita behar dudan oro. Azkarregi joan ta dena galtzeko. Gu biok bagara ordularian area.